Gurekin dakau Amaia. Amaia da dietista, ez da? Dietista nutrizionista. Nutrizionista. Zer esan nahi du horrek? Eta zer egiten du nutrizionista? Egiten du aholkatu nola janbiun. Nola janbiun jaixoten garenetik, haunditen garine arte. Zer badakizue jaten duna gariela, ez da? Hori argi dakozue, ez da? Bai. Janarian bitartez, lortzen du eraikitzeko materiala, lortzen du indarra, energia, eta baita lortzen du arkitektok lana iken dauen vitamina, mineralak eta zuntzak. Arkitekto lan? Baina gorputzeko hori eska? Bueno, ikusi dut gertatu duzela berenjena. Berenjena bakizue gordinik ezin diela jan. Ez dugu jan, inoiz. Nik Kontuz bentsatez. da, Toxikoa da, gordini toxikoa da. Peligro. Kontuz. Era errexena eta osasuntsuena jateko teknologia kulinario hoberena zer eta labera, eta zoi labien gertatu duzu. Fenomeno. Eta oize berdura doain baratzen. Ba, hemen txekarri dut gaur goizien pasan naiz merkatutik, lehenengo orduan. Ba, betu, hone dia, kursiberak. Zer? Kursiberak. Koliflora ez da. Badaku asa, asalora eta brokoli. Alare, Amaia, gero aiziak eta sortzen du asko. Digestinorako astunak dira. Baina nik trukotxo bat emungo dut, ratu txarrik ez pasetan. Ai, Maia, zotrukua. Betu, egostera askuan, espeziak erabilizeke. Espeziak bat Zinez ni oso zalia. minojua, kominua, eta bestela Nei, kominua? infusioinotxo bat. Kominua esan ziaten daizu, oso ondo etortzea babarren nahi pixka botat, asko saizu gutxino. Kominua komeni. Bai, eta nire alkomino jotea baitare. Ez, komeni da komino hartzia. Da hau zer da, kalabaza. Hau da kalabaza. Kalabazak eta ezberdineko. Ze kolore da hau? Naranja. Bueno, hori naranja. Eta kolore naranja zetan launketan dozku gure gorputzian. Bista. Oso ondo, azenarioa, kalabaza, arrautzian gorringuak, lagunketan dozku begiseko retina mantentzen fuerte, ondo eta bista hona ekuiten. Bai, da oso ona bebaita bihotzerako. Bihotza ondo zanjubia da, Gure bihozkutuna, Ondo dako zo bihotza? Kontatuko baniz. Beste sustokin, ze pasaiten da maikia? Ratu txarra. De amor. Mal de amores. Ba, honek lagundu iken dau. Honek iken dauena da bihotzian lagundu, bale? Eta kolore naranja dako, eta iken euskuna gure puberisa horrek, arteri horri danak ondo babestu. Zeltxetan ez da falta tipulia. Gure txien beti. Beti, tipulia daneako. Ezin de sukaldan atxo, tipulita. Ba, familia berdineko dira porrua tipulia eta tipula freskua, bale? Eta komenta izotxo bat, amonak ero amatxok zela jartzen duzko mesilan etxian, oe onduan tipulia? Zurrei tapoita da zenian ez eteko tapoia. Claro, eta mokuak botateko samur, ez da? Dia oso lagungarri zaken neguan, sopatan, gordinian, laban be oso gozua geraketan dia. Baina tipula zerako ez, katarro antzako eta berdin dio... Berdin da. Zer tipulako esan? Berdin da. Geixe bat erabileko porruan zubisa, oso xumia da porrua, baina oso importantia. Patata pintxo batekin eta zer nahi usiekin, astero jatia. Porru patatak, oso asko dira. Oso gaxua. Hombre, Porru patata. eta tipula saldia bebaika, gabonak ostien garbitzeko, txixa eraiteko, danak kanporatu egiten dauk gauza txarra guztixak. Eta geixe bat, botika bat. Botikatxo bada, katar horregi aurreiteko eta gure bibikak garbitzeko. Oso ondo, Amaia. Bueno, kate hori esplikatuko zutana. Danna. Horrein, hemen geldituko gineak ez zuri galdezka baina zeitu behar deu, bukatu behar Bueno, ba, deu. oso gustora, na? Etorriko altzea gehiago. Invita egin dut oso. Bai. Invita da zabe.